eta hori jarri zitzaien erroka izan zen bizikleta bati eraginez bateria bat edo pila bat sortzea, energia hori metatzea gero erabili ahal izateko. Eta sortu dutena izan da, lehenik eta behin alternadore bat eraiki dute, bai? Eta hor fisikako kontzeptuak aplikatu dituzte. Gero alternadore horretan sortutako korrontea alternoa denez, egin dutena da zirkuitu txiki bat montatu, korronte alterno hori korronte zuzena bilakatzeko. Eta korronte zuzena hori gero hidrogenozko pila batekin konektatu dute eta hor energia metatu dute. Eta horretaz gain alternadore hori eragiteko utilajetxo bat diseinatu dute akopla. Proiektu konplejo izan da, alde batetikan fisikako kontzeptuak barneratu behar izan dituzte eta ulertu zer gertatzen den generadore baten hori eraiki ahal izateko, ikusteko nola eraiki. Eta beste alde batetikan errealitatera eman dutenez, gauzatu dutenez, ikusi dituzte ze akatsak sortzen diren hor, ensaio esperimentalak egitera juntenean ez dira gauza lehenengo ateratzen eta hortan ibili dira. Eta gero emaitza horietatikan zer dago atzean eta hori ulertu behar izan dute eta horri ibili dira. Azkenen klasen ikasten duzu teorian korronte alternoa zuzena zer dan, baina bakarrik teorikoa da eta iristen za proiektu eta azkenen zua izaiten korrontez alternotik zuzenea pasatzea eta hori klasen ez ikusten orduan dena praktikara ematen duzu eta galek izan die gehienak postekok eta orduan bat arduratzen da adibidez zirkuiten montatzeaz, beste bat arduratzen da kostu ateratzea. Nahiko horra da proiektu bera ematea, baina gustora, interesgarria da eta orduan azkenen nahiko ondora ematen duzu.